Aurreko tutorialean euskararen egoera soziolinguistikoa aritu ginen, eta ikusi genuen testuinguru horrek eragin zuzena duela hizkuntzak irakasteko moduan. Gaur beste urratz bat egingo dugu. Ikusiko dugu zergatik den ikuspegi komunikatiboa bereziki egokia euskararen moduko hizkuntza gutxituak ikasteko. Baita zer esan nahi duen ere modu praktikoan ikuspegi horrekin lan egitea. Euskarak hiztunak behar ditu, ez da nahikoa euskaraz jakitea, erabili ere egin behar da. Horregatik, gurea bezalako testuinguru batean, non ez dagoen beti gelatik kanpo praktikatzeko aukerarik, eta heldu askok ikasgela besterik ez duten euskara erabiltzeko gune gisa, komunikazioa erdigunean jarriko duen metodologia behar dugu. Ikuspegi horrek egoera errealak sortuko ditu, interakzioa sustatuko du, eta euskara gela barruan bizi dadin lagunduko du kanpoan erabiltzea zaila den kasuetan ere. Hori da funtsean ikuspegi komunikatiboa. Denetariko jarduerak egin daitezke ikasgelan, eta asko lagungarriak izan daitezke ikasteko, baina guztiek ez diote ikuspegi komunikatiboari erantzuten. Zure pertzepzio zein den jakiteko zei galdera proposatzen dizkizut, irakurri arretaz eta idatzi zer pentsatzen duzun. Ikasleek email bat idatziko dute astebururako dituzten plana kontatzeko gero irakasleak zuzen dezan. Ikasleek eguraldiaren iragarpenari buruzko bideo bat ikusiko dute eskolan galdera batzuei erantzuteko. Ikasleek binakako elkarrizketa egingo dute garraio publikoari buruz, eskaini zaien eredu bat errepikatuta edo imitatuta. Ikasleek formulario bat beteko dute asmatutako datuekin, osakidetzarako, udalerako eta elkarri laguntza eskatuko diote ondo ulertzen ez dutena argitzeko. Ikasleek jolas interaktibo baten bidez leku adberbioak errepasatuko dituzte ondoren ikaskidei beren etxera nola heldu azaldu ahal izateko. Ikasleek berritazketak eginez, perpaus kontzesiboak ikasiko dituzte. Ondoren, birziklaratzeari buruzko testu bat idatziko dute, perpaus kontzesiboak lantzeko.